Kaixo, WebPaint Chromeko gehigarria da eta balio du web batean anotazioak egiteko. Oso baliogarria da irakasleentzat azalpenak eta aurkezpenak aberasteko. Jarri arbel digitalean site bat eta egin anotazio bat. Esan hemen bilatu behar dutela zeozer edo margotu forma bat, gehitu testua. Nola erabiltzen da? Lehenengo pausoa, instalatu WebPaint Chromen. Horretarako, klikatu hiru puntutxoetan, más herramientas eta extensiones. Agertzen dira instalatuta dauden luzapenak edo gehigarriak. Zuk instalatu nahi duzu WebPaint. Obtener más extensiones eta bilatu WebPaint. Hau da. Nik instalatuta daukadanez, valorar agertzen zait. Zuei instalar. Instalatu eta hemengo lerroan agertuko zaizue ikur hau. Bigarren pausoa. Sartu site batean. Klikatu ikurraren gainean eta hemendik aurrera egin nahi duzuna. Margotu edo gehitu testua, edo egin forma bat, edo ezabatu, aldatu kolorea, egin marra handiago edo txikiagoa, eta bukatzeko hemen daukazu pantailazo bat, argazki bat egiteko. Sakatzen baduzu, anotazioak geratzen dira gordeta irudi bezala. Deskargatu irudi hori, edo deskargatu baino lehenago moztu nahi baduzu, moztu. Hautatu moztu nahi duzuna eta moztu. Ikusten duzunez, WebPaint oso erraza da, erabilgarria, eta WebPaintekin behin instalatuta Chromen ez duzu erabili behar arbela digitaleko tresnak. Eskerrik asko, agur!